oso ondasi gara, gogotxu, egia esateko jendia gogotxu ikusi da, usoko jendeak parte hartu dau, eta ba, oso posik, oso ondo, atzo oso irona egon zan gaban, eta ondo, gustora, Herri Bazkairako, 200 asko parteide, eta bueno, bakit beste asko ez dutela, ez dutela elkarrean, baiz eta auzoko txoko baten elkartuko direzela, baina bai, seguru Bazkaltzen auzoan paella jaten egongo garela 300 pertsona baino gehiago. Jaiak danontzako da, umentzako, helduentzako, gaztentzako eta umentzako bai, eta bueno, jarri dugu pusgarria jarri ditugu. Napar festa dago, egon da tormargoa etorri da, bihar zirku bat dago. Bueno, pues gauzak antolatzen saiatu gara. Jendea disfrutatzeko jaiatak, eta bueno, pues hori, giro politan egotia eta ez ba arazo barik, iztilu barik, ea danok danon artean, oso ondo pasatzen dugun, eta bueno, urren urtean gehiago, berriro ez dugun paraugar bi urtez jaiak.